Azkenengo uda batzuetan behintzat, saiatu gara egiten abuztu partean edo egunbiko txangoa hirurok, gutxienez ba, gau bat ematea kanpoan eta halako zirkular moduko bat. Eta urtengo honetan ba, planteatu nien, aber zer egiten zitzaien, bizikleta egingo bagenu oinez barik, baina alforjaekin ibili barik ba, motxila hartuta eta mendiko bizikleta batekin. Ba, gogoa genuen pizka bat ipar Euskal Herritik ibiltzeko eta Nafarroatik ibiltzeko. Eta bueno, ba, proposatu nien Nafarro garaiko eta behe Nafarroen arteko muga hori desjostea pizka bat, aurrera eta atzera eginez. Eta hortik etorri zen pizka bat ideia. Lehiaketan parte hartzearena edo gure txangoaren berri ematearena ideologoa kasu honetan Joseba izan zen. Berai otu zitzaion zu, haizu, zatik ez dugu bialtzen eta kronikatxo bat prestatzen, eta bueno, hor batez ere lan mardulena edo jostea testu hori ba Aitorrek eta Josebak landu zuten gehien bat, eta nire argazkiekin apainduta, ala moduzko argazkiekin. Bueno, leik alpetako hori eta bestela zukizkio zaipatu zen duen aurreko. Honetaz lehenengoz, udan gozatzeko aukera ia agenda koordinatzen ditugun, Feliperekin. Ba, Ideia hori xe da, ba, hirurok baliatzea, nahiz eta pertsona bakarraren zate izan saria, ba, bueno, ba, hiruron artean betetzea beste biena, ez? Eta, hori da esmoa. Eta gero bizikleta. Eta hortaz aparte besteren batein beharko dugu, izkikoa dela. Bai, alako beste egunbiko besteren bat edo pentsatu beharko dugu. Indikiu, koplatan da pixka jardun dira, batez aldapa bera, aldapa gora ostras. Gure bertzoek hobeto haizeak eramaten baditu, zizelkatzen baditu baino. Orduan bertzoak beti berbetarako uste ditugu eta idatzian hobeto molatzen gara prosan. Euskal Herrian barna txirringan, errepide eta errubera, gutxiagotuak izate hori, doa motxilaz batera, gero bizikleta balentria, pedaletik eta berba, gero berriak oliozta desan, euskaldun denon katera.